Eta trena, hemen Derion hartzen zen duen? Bai, gu Derion. Ontxe dagoeneko trena. Ez. Amentxe zelan den kooperatiben ondan marmoleri bet azkunan aurrez, ondino dabor. Bota barik etxe sartxu bet. Hortxeko itegen. Eta joat esan emetik, La Rondo, La Ola, Matiko eta Bilbo. Eta hobere zer izaten zen, iketzan hasi egiten zana? Bai. Txokolatere izaten zen? Bai. Eta hori estazioa. Ni Auderioko estazioa. Inzan egunean, inzan urtean, nik primera komunio egin duen. Sebilora joan zen iziko batzuk bizitetan, eta ordu entrenean, zanon kotxerik ez ezebez, eta hori estazioa orduan inaugurez. Ni primera komunio egin duen. Ba, orduan ja elektriko zen. Ez. Keana. Gero bai. Bai, orduan ez. Eta zen betardaten zen duen orduan, Deriotik Bilbora trenean? Ordu bete igual. Zen bepez. Besterik izalde zego?